Kaixo guztioi, hemen gaude berriz ere, euskara ikasten ari garenok beste bideo bat egiteko prest. Santurtziko euskaltegikoak gara eta A2 mailako taldea gara. Lehendik ere, hainbat bideo egin ditugu, adibidez, Gabonetakoa edo Santageda egunekoa egin genuen. Eta honekin, esan nahi dizuegu, euskara ikastea gauza divertigarria gara. Ez dela zertan aspergarri izan, ikastea beti dago gorra, baina, ondo pasa dezakegu denok elkarrekin ikasi bitartean. Eta horregatik, gaurko bideo honetan, aurkeztuko dizuegu garai bateko gurasoen jolasa izeneko hura, baina euskaraz. Orduan, jarraian, hainbat bikote pasatuko dira, eta horiek hitz baten, edo pertsonaia baten, edo zerbaiten definizioa emango dute, pistak emanez, eta beste baten. Eta zuek asmatu indarko duzue. Ados? Tira, ondo segi. Gizona da, eta jatorra omen da, bai. Eta betaurreko dazka, eta txikitaneni, asko gustatzen zitzen. Eta, egerik duztea? Bai, asko. Zein, zuzantaria da, baina ez da banku batekoa. Bai, eta etxe guztietan jartzen zen, eta barrekiten genuen berarekin. Naiz eta bere taldea txikiena zen, bere zururra handia zen eta bere aitaren altxa zeukan. Beno bera bestearen bat ezagutzen genuen, naiz eta irratian zentzun. Ezagutzen duzu abestearen bat? Bai. Kaixo dan Pepito. Kaixo dan Jose. Nire txetik pasa zinen? Zure txetik pasa nintzen. Agur dan Pepito, agur dan Jose, lala! Zenbakiaren antza du. Bai, naiz eta gustatu, ez du gehiago irauten. Ba, eskolan gaudenean beti itxaroten dugu. Gauza desberdina izan daitezke. Nire eskola ez nea ematen zirkuten. Ez! Ba, ni txokolatezko pasteltxoak eramaten ditut. Ai, gozo, bai. Nire gustatzen. Nire ere bai. Lan batzuetan horretzen da. Oketan. Baina funtzionariak ez dute barkatzen. Zer nolako muturra daukaten. Bai. Badakizu zer den? Kaixo Leire. Egunon Belen. Zer moduz? Oso ondo eta zu? Ni ere bai. Adivinantza bat. Filme oso famatua da eta urte asko dauzka. Niri ez zai gustatzen, baina oso luzea data. Ez zaile gustatzen, entretenagarria da. Benetan, uste duzu entretenagarria dira? Noski, denbora pasatzeko balio du. Lehen askotan eman zuten eta gaur egun ere ematen dute. Inoiz ez dut ahaztuko bere esalde famatuena. Eta zein da? Ez duzu gogoratzen? Jainkoa lekuko? Bai! Berriz ere, ez dut gozoerik pasatuko. Kaixo! Adarrei esker famatua da. Bai, ala ere, ez da marrazkia eta ez da beria ere. Eta egunero, telebistan ikusten du. Bai, baina teleberrietan agertu ez arren. Gero eta lotiagoa da azukrearen eroagatik. Bueno, hori da ark esaten duena.
Hasieran jatorra eta polita zen. Baina orain eta gero eta elgelagoa da. Oso petarda da. Niri ez zai gustatzen. Eta zuri? Ez, niri ez zait batere gustatzen. Baina badakit jende askori ordea izugarri gustatzen zaio. Bai horixe. Ez duzu ulertzen zergatik. Naiz eta txarto egin, dantzatzen du. Naiz eta desafinatu, abesten du. Eta asko hitz egiten du ezer jakin arren. Bai, baina pintxetxa ditzen da, Baina kororik ez daukan emakumea da. Bai. Ia, nola den? Badirudi bere herriko pertsonarik ezagunenetako bat dela. Eta zein da bere herrira? Nirea ala zurea? Neurea! Santurtzi alegia! Santurtzi, bai. Naiz eta sukaldaria ez izan, berari gustatzen omen zaio maskariak prestatzea. Bakarrik prestatzea? Benetan? Ez du sinesten? Ez, prestatu eta gero, dena jan, noski. Eta zuk probatu duzu? Nik bai, eta ikaragarri gustatu zitzaidan. Eta zuk? Baita neuri ere, jakina, izugarri gustatu zitzaidan! Sabes, abestiak kantatzea asko gustatzen zaio. Batez ere euskera bakarrik. Eta nola egiten du? Txarto, baina ez esan berari. Oso triste jarriko data. Zuk uste duzu baietz? Nire ustetan ez du lotxari, eta zoriontsu da. Hau inbidia, hau! Bai. Beti, elebarrealdia izaten du, bere betaurrekoen azpian. Mutil jatorra dela! Bai, oso jatorra. Ia, norden! Oio jantean! Eso, ¿no? Badago!